Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta zorionak Mikel, Mikele, Michel eta Aralar guztiei gaur zuen eguna da. Gaur Done Mikel eguna da Euskal Herriko santu zaindaria. Kafearen ordez, San Miguel garagardoa da barko dugu gaur. Ete hau. Fineki zure txisten falta somatu dugu Tolosan. Itzuli naiz Tolosara eta itzuli dira akustikoak eta itzuli da doinuetetik aratago podcasta. Musika beti dago presente bigarren kafean. Bereziki lasa datorrenean asteazkenetan. Eta gaur, asteazken honetan, azukre mailak gora egingo digu. Gaindosiraino, agian, izan ere, barkaduko didazue, baina oso erromantika jarriko naiz gaur. Gaur, bihotzaren eguna baita. Zein isiltasun aitorre zinetan aztu nuen bihotz naitzena oroitarazten zidana esaidazu behingoz izan. Ja, Goiuri, baino ez da maitasunaren eguna, bihotzaren eguna da, organoaren eguna. Urtero, irailaren 29 ospatzen da bihotzaren nazioarteko eguna, osasunaren mundu erakundearen laguntzarekin. Gaixotasun kardiobaskularren, horien prebentzioaren, kontrolaren eta tratamenduaren inguruan kontzientziatzeko. Gaixotasun kardiobaskularrak dira munduan heriotzak gehien eragiten dutenak. Miokardioko infartuengatik 17 milioi pertsona hiltzen dira urtero, eta zientzialarien arabera zifra hori hazten doa. Beraz, egun hau ospatzeko egin dezakegun gauzarik aproposena gure burua zaintzea da. One night to be confused, one night to speed up truth. We had a promise made, 4 hands and then away, both under influence. We had Baina bihotzeko gaixotasunei seriotasunak kendu gabe, gaur bihotzari eskainitako abestiak izango dira sarreraren aria. Musikaren historian gehien errepikatu den hitza izango da, akaso? Desamodioa inspirazio iturri handia baita, saiozu bestela Alejandro Sanzi. Niri behintzat, corazón hitzarekin bere abestia datorkit burura. Wow. ¿Para qué me curaste cuando estaba herido si hoy me deja de nuevo el corazón partido? ¿Quién me va a entregar sus emociones? ¿Quién me va a pedir que nunca la abandone? ¿Quién me tapará esta noche si hace frío? ¿Quién me va a curar el corazón? Baina baditu gehiago, Bisbal, en Corazón Latino edo Coyote Taxen, no rompas más mi pobre corazón. Wow, Iñigo, haze referentziak. Nik agian nahiago euskarazkoak, Bihotza hitza bera nahiko ederra da. Orduan, Mikel Urdangarin bezalakorik ez dago, maitasuna bestien maixua da bera. Gehiagotan ere aipatzen du Mikelek bihotza. Badira 3 aste abestian, egun luzetan bihotza triste egoten dela dio. Eta bazkalosteko kafean bihotza zure neurrira nola eginda dagoen. Damoa abestian norbaiti bihotza horratu ziola aitortzen du. Katu baltzak abestian sartu da gaua gure bihotzen erdira. Tira, Mikelen diskografia oso aztertzen hasiko garela azkenean. Beste hainbat musikari ditugu aipatzeko, Mikelek bezalaxe bihotzaren ilezkortasunari abesten dion Benito Lertxundi. Den bihotz adibidez. Zeureko jasmoak jo borratuz Ilen ezkortasuna daba ametzetan Zeureko jasmoak jo borratuz Piskat Cat Stevens da Benito Emere. Bueno, egongo dira, gehiago bihotzarekin jolasean Euskal Herrian. Katamalo taldeak disko oso eskaini zion bihotz bakartien klubari.
Larun bat gaua da bihotz bakartien klubean. Atzamarrik ez duen piano joleak biltzeko kantuaren lehen nota jo ditu. Aurkezle mutuak emanaldia berehala hasiko dela iragarri du, baldintza bakarra dago. Ez dezala mikrofonoak agindu. Baina hemen mikrofonoak agintzen du, eta gu ez gara aurkezle mutuak. Ba, nik badakit nola isilarazizu. Ui! Bihotza aipatzen duen beste abesti batekin. Jarri. Dela diote autoerreparatzea, letra bakoitzean igurtziz bihotz barru aldea, negarrik egin ezin duenaren korapiloa askatzea, laguntza eske folio batera itxuan amiltzea. Sinistu nahi dut denok dugula, errotuta kaosa. Zuekin ezin da jolastu, trampa egiten dira zue beti. Tiranik efemeri bat aipatzeko aprobetxatuko dut momentu hau. Gaurko egunez jaio zen Jerry Lee Lewis estatubatuar pianista eta abeslaria, rock and rollaren aitzindari garrantzitsua The Killer ez izenez ezaguna izan zen, eta Elvis Presleyren pareko ospea lortu zuen. Baina 50ko hamarkadaren amaieran gainbera iritsi zitzaion, merezita gainera. Bidai batean, oraindik ezkonduta zegoela, Mayra Brown ezagutu zuen, bere lehengusina zenaren alaba, eta ezkondu egin zeren, Mayrak 13 urte besterik ez zituen. Londresko aireportuan kazetari batek ezkontzaren berri izan zuen, eta emaztearen adina galdetu zuenean Lewisek 15 urte zituela erantzun zion. Wow. Baina prentsak berala jakin zuen Mayrak 13 urte besterik ez zituela. Lewisen ospeak zartako handia jaso zuen, eta bira bertan bera utzi zuen. Gero ora iritsi ziren dibortzioak, adikzioak, diruarekin arazoak, bere 4. emaztea itota hiltzen igeriliku batean, eta 5. gaindosiaz etxean. Eta gaurko egunez, Lewis jauna bere urtebetetzea ospatzen ari zela, nahi gabe tiro bat jo zion bere baxu jolari. Lewisek bere ere badu bihotzari buruzko abesti bat, baina horrelako istorioekin hobe beste artistaren baten abestia jartzea. Bestela zortitxarra ekarriko digu. Orduan jarri gatibu eta egin dezagun dantza. Buruen neurona bakarra, bat baina nahiko amakarra, aurregi jentximiste gorri bet, eskueko zbillotza zuten. Zuten, billotza zuten, momentu bako txien da pausu bako txien. Dantza egiteko esan duzu eta Euskal Herria dantzan jarri zuen talde bat aipatzea ere ahaztu zaizu. Bat biru, Iñaki. Mixoriak. Ez. Egan, Aha. Mexiko. Bihotza maitia niretzako, maite zaitu dala badakizu osondo, amodioz beteri bihotza orain dut nik, betirako elkartuta zurekin. Ireki bihotza maitia ireki. Etaren bai, barreari ezin utxita intrahistorioak dira, saioari asera emateko moduan ere bagara, Iñaki. Gaur hegazkin taldea dator bigarren kafera, 3. denboraldiko lehen elkarrizketa akustikoa izango da. Eta doinuetatik aratago podcastean Pub Gitar Twitzlaria elkarrizketatu dugu. Ea zea beste aukeratu dituen. Bai, Euskarari elkarteko Robert Gutierrez ere gurekin izango dugu. Gonbidatu dugu euren ekimen berriak aurkezteko eta euren jardunari buruz ere aritzeko noski. Bai, zue. Gora bihotza. Gora! Iraiak 29 ditu gaur, eta aste azkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera.
Zuekin Tolosara iritsi musika berarekin ekarri eta Goiuriren trampan ia jauzi den mutila, baina salbatu dugu matchpoint hori. Iñaki Lasaetura, arratsaldeon. Arratsaldeon, bihotzez. Gaizto etorri da gaur eta Iñakiri trampa prestatu dio, baina, bueno, esan dugun bezala salbatu dugu eta horregatik gure barreak ireki bihotzak entzuten ari ginen bitartean. Goiuri Ezeiz Arandia, gaiztoa. Baina asko maite zaituztet. Ja. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 250 garrena du zenbaki borobila, gaurko gure saioa bezalaxekoa, arratsaldeko 4 eta 10 iraiako 29 ditu, eta gu hementxe 3 gara, baino loister gonbidatu gehiagorekin eta musika pilarekin izango gara zuekin. Arratsaldeko 6 bitartean ongietorri plazarra baduzue, hementxe duzue tokia. Naiz Irratiaren sintonian bigarren kafea. Baina gauzak zer diren, kontuak ez zaizkit ateratzen ongi. Hori suertia Eta horrela maite duguna zainduta abiatuko dugu gaurko saioa, asteazkeneko saioa hau 250 garrena, ez dira gutxi, baina gehiago izango dira. Beraz, zuek hor bestaldean bazarete behintzat, eskerrik asko. Gure entzule eta ikuslere zareten hoiei hortxe egoteagatik. Zuen maite dutak ere elkar bana ditzakezue gurekin, guk dagoeneko gureak prest dauzkagulako. Edo hori uste dut, ze konturatu naiz, nerea guztiz zehaztu gabe ez daukadala. Horregatik eskatuko diot Iñaki Lasaeturari bera abiatzeko, eta hola denbora pixkat hartuko dut. Ez da oinongo arazorik, nik oso argi dakatelako, aste honetako nire maite duta, eta nera mona da. Astelenean, 95 urte bete zituen, oiek daiztia gutxi, eta gehiago izatea espero dugu, eta ezin izan un bisita jun lan kontuen gatikan, baina, azte burun bisita itea espero dut, egon zian familiako beste hainbat kide berarekin, eta horrexegatik, musu handi bat, nera monantzako hemendikan. Nola izena zura monek? Itxori. Itxori, gorazu. Gorazu. Ta gora bihotzek. Hala esaten didate, zertan zabiltza maiteko. Eta zure maite dut, Goiuri? Nik maite dut ez. Maite dut ez. Bai, maite dut ez da. Eufemismo badau, gorroto dut edo nazka ematen dit, ez esateko ondo. Nazka ematen dit. Vale, nazka da gaurkoitza. Ze azken orduetako berri bat da, osasunaren mundu erakundeak ondorioztatu du, barne ikerketa bat egin du, eta ondorioztatu du baietz bere langileek, 21 langileek sexu abusuak eta bortxaketak egin dituzela Kongoko Errepublika Demokratikoan 2018 eta 2020 urteen bitartean. Ebolako pandemiari aurre egitera joan zirenean, laguntzera joan zirenean, ondorizatu dute, baietz, 21, ez da kasu bakarra ez, 21 langileek sexu abusuak eta neskak eta bortxatu dituztela laguntzera joan direnean, eta ezin balin badugu fidatu gutaz gu zaintzera datozenekin,
Ba, ez dakit nun dagoen mugaia munduari isua emateko. Ez dakit zeratik ez dauden hiriak zutan. Azkarago izango erantzun hori emango dizugunek, ze guk ere ez dugu hartzen. Hemen Gorkak esan digu, nire maite duta da hegazkin taldeko laguna eta garai baten irratikide izan nuena Isuo deskubritzea gaurko bigarren kafean. Juhu! Ba, geratu hor Gorka, ze bai gaur Isuo gurekin izango du, hegazkin taldekoak gurekin izango dituguta. Banere maite duta eta kasu inoiz horrelakorik esan dugu, baina horrela taldean negar egitea da. Atzo ere kontatu nizuen, aste arraroa izaten ari dela, gertuko ez behar batengatik, eta gaur goizan ere kuadrilla guztia elkarrekin somatzea, kuadrilla elkar, besten elkarren bularretan negar egiten, gizonezko kuadrilla bat izan da, eta politia iruditu zait, eta gure hauskortasun hori agerian eta inungo arazorik gabe deneke erakustea, eta gure beldurrak eta gure gauekirako ezinegonak eta elkarbanatzea horrela kuadrilen lotxa eta mugari gabe gauza ederra iruditzen zait eta hoxe, negar egitea maite dugula naiz eta negar horrek mina egiten duen batzuetan. Eta Sara Zozaiaren Lili kantu eder honekin abiatuko dugu gaurko saioa eta segituan Robert Gutierrez bai Euskarari elkarteko zuzendari izango dugu gurekin, hainbat ekimen ere martxan jarri dituztelako euren jardunari buruz ere zertxo baitariko gara, baina zehaztuta, hainbat solasaldiren inguruan ere ariko gara, antolatu dituzte, zinez interesgarriak diren hainbat ekimen eta horren lekuko ere izan nahi genuen eta. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Uarte plastikoak ditugu ozeanoetan. Baliabideak ez egonkortzen ari dira. Ni ez nintzateke alperrik harturatuko. Fenomeno aislatuak dira. Bizioiturak eta herri egiturak aipatu izan dizkidate, zerikusirik balute bezala. Erleak kontserbatzeaz ere hitz egin didate. Baita ariztiak zaintziaz edo ezeguneak babestiaz ere. Eta ni, nork babesten hauni. Mikroplastikoak elikadura katean sartu zaizkigu. Ezer ez da perfektua. Bioanistasuna galtzeak atzera bueltarik gabeko ondorioak izan ditzake. Lasaitu zaitez, ez da inbesterako izango. Energia erabilerari eta garraioari loturiko isuriak izugarriak dira. Ez du nik erabaki horrela izan. Aro geologiko bat markatzeko adinako eragina izan dugu. Evoluzioaren aztarna, arro, egoteko modukoa benetan. Baliabideen erauzketak arrakala sozialak handitu ditu. Zer diozu? Nik ez dut alakorik egin. Eragindako inpaktuak direla eta muturreko fenomenoak ugaritu dira. Nire inguruan ez dut hori sumatu. Euri azidoa bertan da. Bizitzak aurrera darrai. Bai? Ziur. Gelditu makinak. Gelditu makinak.
Izaten da aspaldiko partez rabe batera joan eta agurtu nahi dituzun guztiak agurtzeko denborarik izango ote duzun zalantzan jartzea. Bada, sentipen horixe dut gaur gelditu makinak izan ziteken rabe honetan. Agur bana beraz, gure tekniko Telmo Trenorri, Maiteri, anemanga izango ditugun kolaboratzailei eta noski baita zuri ere entzule. Irratsaio honetan murgilduta gauden larrialdi ekologikoaren eta sozialaren irakurketa egiten dugu, gaian adituak eta arituak direnen eskutik. Hori bai, izaera kritikoa zuen kontu. Abuztuaren 16an gelditu genuen makinaria, badakizue, errebisioak egin, atxeden eman, olioz berritu eta punta-puntan jartzeko. Lehen denboraldian 32 saiorekin osatu genuen, atal ederrak eta pieza galantak tarteko. Saio guztiak naizen web horrian dituzuen entzungai gelditu makinak izenpean. Irailak 20 ditu ordea eta irratsaioari ekiteko prest dugu dena. Aurten ere izango ditugu elkarrezketa mamitsuak, martxan dauden ekimenen eta eragileen berri, kolaboratzaileak, gomendio pilulak, eta baita berrikuntzaren bat edo beste ere. Hain zuzen ere, tertulia eta guzti dator gelditu makinak irratsaioaren 2. denboraldia. Tira, formalismo informalak bete ondoren, zer, ekingo aldiogu lehen saioari? Jada entzun gai duzue gelditu makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko 4:22 minutu zuzenean naiz irratiaren sintonian bigarren kafean eta aurreratu dizuegu gaur bai euskarari elkartearen inguruan hitz egin bar genuela, bereziki azken egun hauetan atzo eta datozen data batzutan antolatu dituzten ekimen batzuen inguruan. Iñaki Goiuri, zuek bai euskarari elkartearen berri izango zenuten inoiz, entzun duzue, baina euren jardunari buruz, egiten dutenari buruz, zehaztasunik emateko moduan? Egia esan hor pixkatan kamotze. Bai, denok uste dute agian informazio pixkat behar dugula. Bueno, azteko, bai euskarari elkartea, elkarte bat, zainan xedea dan alor sozioekonomikoaren espazioak euskaraz betetzea edo hori gerta dadin eragitea, komunitatea sustatzeko, tresna, baliabide eta proiektu berritzaileak eraiki eta partekatzea. Eta hau egiteko, hainbat alorretan eremutan egiten dute lan, batetik bai euskarari ziurtagiriaren kudeaketa eta sustapenean, hori izaten da bai euskarari elkartearen ziurtagiria da akaso proiektu nagusia, baina horrez gain lor sozioekonomikoaren eragileen eta espazioen aktibazioa, komunikazioa eta sentsibilizazioa, horretarako badituzte hainbat proiektu. Artean, enpresa sarean, lan sarean, euskaragileak, lazarraga sariak, lanabesak, Arabako enpresen foroa eta hori alor sozioekonomikoaren eragileen eta espazio aktibazio horretan, eta komunikazio eta sentsibilizazioan berriz hainbat proiektu. Bai euskarari sariak, ziurtagiria lortzeko 11 arrazoi, Gasteizko kontsumo kanpaina, media, badituzte esan da bezala, hainbat lan esparru eta hoietan saiatzen dira, azken finean, alor sozioekonomikoaren espazio horiek, akaso, hizkuntzarentzako zertxobait arrotzagoak izan zitezkenak betetzen. Baina horrez gain, esan dugun bezala antolatu dituzte, azken data hauetan, atzo bertan izan zen kooperatibismoa atzo eta gaur, solasaldiaren estrenaldia, eta urriaren 13an eta 28an estrenatuko dituzte beste bi solasaldiak. Bata, formazioa eta enplegu eskaintza euskal enpresa sarean, eta bestea, COVID-19 osteko lan eredu berria. Eta hemen, hainbat izlari, Ander Etxeberria Otadui, izan zen atzon, Aroa Lortza Gorrotxategi eta Aitor Bengoetxe Alkortarekin, baina urrengoetan ere izango dira eta joango gara pixkana, hauen berri ere ematen. Baina, guztionen inguruan jarduteko eta aritzeko gurekin dugu, gure bideoiaren bestaldean, Robert Gutierrez, bai Euskarari elkarteko zuzendaria. Robert, arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Arratsaldeon eta mila esker. Ardatz batzuk aipatu ditugu, esan da bezala,
akaso alor sozioekonomikoan, enpresa giroan ezagunagoa izan daitekelako bai euskarari ziurtagitea, baina entzule arruntari akaso, bai, belarrian ezaguna egin bai, baina, bueno, zertxo bait kokatzearren, ez dakit zerbait gehituko zenuken, baina hori da, batez ere zuen esparrua, ez? Alor hortara euskara helaraztea, eta horretarako hainbat lanabes dituzu, ez da? Hori da, batez ere hori alor sozioekonomikoan aritzen gara lanean, bueno, oso ondo azaldu duzu egiten duguna, eta egia da, hori Goiurik esan duen bezala, igual gure proiektuak ez direla oso ezagunak, ez? Jendeak ezagutzen du bai euskara ziurtagiria, hori da gure proiektu ezagunena, eta bai euskara elkartea proiektu hori kudeatzeko sortu zen bere garaian, 2007an, baina gero badaude beste proiektu batzuk, eta jendeak igual ezagutu egiten ditu, erabili egiten ditu, baina ez daki proiektu horien atzean bai euskari elkartea dagoela, ez? Hori adibidez gertatzen ari zaigu azkenengo bola honetan lansarean lanatariarekin, ez? Lanatari horrek izugarrizko mugimendua dauka, erabiltzaile pilo bat ditu, enpresa eta lanbilari den pertsona pilo bat ari dira tresna hori erabiltzen, eta oso gutxik dakite bai euskari elkartea horren atzean dagoela, ez? Bueno, pizkat momentu honetan saiatzen ari gara, zuk aipatu dituzun 3 alor horietan ari gara gure proiektu guztiak antolatzen, eta, bueno, saiatzen ari gara, bueno, komunikazio egokiago bat egiten, benetan transmititzeko, bai euskari elkarteari dela proiektu hori guztiak aurrera eramaten, eta helburu zehatz horrekin, ez? Alor sozioekonomikoaren espazioetan, enpresa munduan batez ere, harreman horietan euskara txertatzeko. Eta hortik abiatuta, Robert, elkarren handik ikasiz solasaldi hauek, aipatu dugu kooperatibismoa, enplegua eta lan eredu berriak aztergai izango dituztela, eta horietako lehena, aipatu behar dugu, Kutxa Fundazioaren babesarekin ekoiztu dituzuela, atzo bertan gertatu zen, kooperatibismoa atzo eta gaur izenarekin, Ander Etxeberria Otadui, Mondragon Korporazioko kidearekin, Aroa Elortza Gorrotxategi, Goiener Olatuko pekoarekin, eta Aitor Bengoetxe Alkorta Gezkiko kidearekin. Abia puntu izan zenuten, ez dakit, zenolako harrera izan zuen, eta zenolako ahozaporea utzi zizuen, bueno, abia puntu horrek. Egia esan, ni oso pozik nago emaitzarekin, ez? Esperimento bat izan da, egia esan, bueno, Kutxa Fundazioak aukera eman digu proiektu hau aurrera ateratzeko, eta, bueno, oso eskertuta gaude, aukera hori eman digulako. Egin izan ditugu aurretik gure beste proiektu batzuetan, adibidez, enpresarian proiektuaren barruan egin izan ditugu jardunaldiak, foroak, telebista saioak ere egiten ari gara azkenengo bolada honetan, baina era honetako, formato honetan orain arte ez dugu ezer egin, ez? Eta, bueno, azkenean, guk proposatu genuen izan zen 3 gai hartzea, enpresa munduan batez ere, interesgarriak izan daitezken gaiak hartzea, eta horiek, pertsona diferentekin, ikuspegi diferentekin lantzea, eta horregatik elkarren handik ikasiz titulu hori, ez? Aurten, grabatu ditugun solasaldiak 3 horiek izan dira, bata kooperatibismoaren ingurukoa, eta, atzo izan genuen solasaldi horren estreinialdia, urrengoa formazioa eta enplegu eskaintzaren ingurukoa izango da, eta horretarako ere Euskal Herriko 3 enpresa gonbidatuko ditugu, bata Goizper Group izango da, eta Antxon Mendizabal izango dugu gurekin, Orona Group ere izango dugu urrengo solasaldian Ainitze Etxeberriarekin, eta Ipar Euskal Herriko Alki enpresare izango dugu Iban Ualderekin. Beraiek arituko dira, beraiek euren enpresetan pertsonak hartzen dituzte, lanbide heziketa eta unibertsitatetatik datorren jende hartzen dute praktikak egiteko, eta gainera kasu askotan, gero pertsona horiek enpresa horietan geratzen dira lanean, eta esperientzia horien berri emango digute, eta horren inguruan arituko dira urrengo solasaldian. Eta azkenengo solasaldia, COVID-aren garai honetan, nahi genuen batez ere aurrera begira jarri, ez? COVID-aren eraginagatik gure lan ohiturak aldatu ditugu, oso ohitu gara pantailarekin ere lan egitera, era honetako bilerak ere egiten ditugu, jendea elkartu beharrean leku batean pantailaren bidez, eta bar, eta
hitz egin nahi genuen, COVID-ak guregan izan duen eragin horretaz, eta gero aurrera begira, enpresa munduan nola eragingo duen, ez? Telelana eta holako kontuak geratzeko etorri diren, edo, ze paradigma izango dugune aurrera begira, ez? Eta, horretarako, 3. solasaldi horretan gurekin izango dugu Esprit taldeko zuzendari nagusia, Aitor Gurzelai, eta gero 2 enpresetako zuzendariak izango ditugu gurekin, Oreka iteko Iraitz Perez de Goldarazena eta Sorlan agentziako Gorka Barruetabeña. Atzo estrenatu zenuten lehenengo hori, eta dagoeneko horari gara entzuten, batzoko protagonistetako bat, Naroa Elortza bera. Euskara irizpide edo erabaki politikoa da, ez da, ze importantia da horren aldeko apustua, ez? Eukitzia organo batzuk, kontseilu rektorea moduko bat, organo politikoak, benetan irudikatzen da bienak, kooperatiba ze izaniko litzaken, eta hor, euskeran ze jarrera ukibiko lauken. Bestela, efizientzia aldetik eta gaztelaniak askoz erreza hautzen dutzu bizitza. Ez, tanagiriak eta hola, eta jendia hobeto konpontzen da gaztelania zidazten, nase importantian eukitzia, sensibilidade hori, hor, dazenak, koordinazioetan. Euskararen gaiarekin nik usteet, eta ni marketing... Robert aipatzen zuen, ez, Eidarrek efizientziarena, eta azkenean euskara alor sozioekonomiko horietan txertatzeko eta alor espazio guzti horietara helarazteko, bada bestaldean, ez, bai euskara elkartetik eskatzen duzuen, esfortzu bat, azkenean zuek bide hori laguntzeko zaudete, zuen teknikari edo enpresetan bisitak egiten dituen jende horrek ere, laguntzen du bide hori, baina azken finean bestaldean egon behar du, ez, borondate batek, izan gure sistema operatiboak enpresa giroan euskeraz instalatzeak sortzen dituen lehenengo burua uste horiek konpontzeko, naiz eta gero dena den bideragarria eta efizientziaren kontzeptu hori pixkat erlatibizatu egiten den, ez? Bai, egia esan gero eta ohituago gaude, ez, euskaraz lan egiten. Kontuan izan behar dugu era berean, hemendik gutxira lan mundura jauzia egingo duten pertsona horiek euskaraz formatzen ari direla, ez? Ikasketak euskaraz egite dituzte, lanbide heziketan igual ez hainbeste, baina unibertsitatean euskaraz ikasten dute, enpresetara joaten dira eta praktikak kasu askotan euskaraz ere egiten dituzte, baina lan munduaren egoera ez da hori, ez? Normalean enpresa gehienetan erderaz egiten da lana, kosta egiten da, orain arte egon diren joera horiekin apurtzea eta, reseteatzea eta beste modu batez lan egitea, baina, azken finean, horretarako gaude, gurea bezalako entidadeak, ez? Saiatzen ari gara laguntzen, bide hori nolabait errezagoa izan dadin, eta pistak ematen dizkiegu enpresei, esaten diegu nondik joan beharko luketen, eta zeratako ekintzak garatu beharko lituzketen, eta baliabideak ere eskaintzen saiatzen gara. Bide zaila da, baina hor urratsak ematen ari dira, eta azkenengo urteetan nik uste dut nabarmenagoa dela, ez? Gero eta enpresa gehiagotan ari da euskaraz lan egiteko aukera hori eskaintzen, eta saiatuko gara aurrera begira hori handitzen den. Baina neurri handi batean voluntarismoan geratzen da hori, ez? Enpresa bakoitzak erabakitzen du bide horretan sartzen den edo ez, kasu batzuetan badago eskaera gizartearen aldetik, konsumitzaileek edo enpresa horien zerbitzuak hartzen dituzten beste enpresa batzuk eskatzen diete euskaraz lan egiteko, baina, kosta egiten da, terreno zaila da, eta uste dut, askotan esaten duguna, hor bide diferenteak ireki beharko lirateke, evidentemente, eskaera handitu behar da, konsumitzaile eta, zerbitzu horien erabiltzaile garen neurrian, eskaera sendoago bat egin beharko genuke, enpresen aldetik ere eskaera horri erantzun beharko litzaioke, enpresen barrutik ere, langileek ere beste jarrera bat ere hartu beharko lukete, eta gero administrazioen aldetik nik uste dut hori babestu behar dela, sustatu behar dela, diruz lagundu behar dela, eta eskakizunetan ere jaso beharko litzatekela. Beraz, bada bidea egiteko, Robert, baina
egia esan behar bada, egin ere egin duzu ez, eta komunikazioari dagokionez eta bai Euskarari elkartearen ez dakit, ardatz edo proiektu nagusi den ziurtagiri horrek jendeak visualizatuko du horrelako pegatina borobil, formatu ezberdina da, baina naranja kolorea hola korporatiboki edo identifikatzen duena, eta bai Euskarari, eta horrek bideratu du behintzat zerbait, ez? Dagoeneko identifikatzen dugu enpresa batera iritsi edo enpresa giroan hori ikusi edo askotan enpresa aipatzen dugu eta badirudi enpresa erraldoietaz ari garela, baina komertzio txiki askotan edo enpresa txiki askotan ere ikusitzakegu, eta horrek dagoeneko irekitzen du ate bat euskal hiztunok eta euskaraz bizi nahi izan dugunok topa ditzakegun lehenengo zalantza horien inguruan. Hemen bai, euskarari bai, eta hor ere egin duzue bide bat, ez? Gaur ikusi ditut berriak, gainera. Hori erintzen fijatzen, badaude berriak, ez da? Bai, eta losan ikusi ditut. Bai, ari gara, orain dela gutxi, zera uda aurretik, bai Euskal Elkartearen irudi korporatibo aldatu dugu, saiatu gara gure proiektu guztiak nolabait bateratzen, ze lehen, enpresareanek bazeukan bere identitate korporatiboa, lansareanek berea, nahiz eta, nahiko gertu zegoen bai Euskal ziurtagiritik, orain egin dugun izan da, denapak berean sartu eta, koherentzia hori bermatu, ez? Eta egia da, zuk esaten duzu bezala, bai Euskal ziurtagiriarekin hori saiatzen gara egiten, ez? Saiatzen gara identifikatzen urratsak egiten ari diren enpresak eta establezimendu horiek, era guztietako erakunde horiek, gainera, identifikatzen dugu ze mailatan daude, identifikatzen dugu posiblea den establezimendu horietan, enpresa horietan, zerbitzua euskeraz jasotzea edo lana euskeraz egiten duten edo ez ere adierazten da irudi horien bitartez, eta era berean, urteroko jarraipen bat egiten zaie ziurtagiri autentitate guztiei, eta laguntzen diegu urrats berriak egiten, ez? Eta konpromiso berriak hartzen, eta horiek aurrera eramaten, ez? Hori da bai Euskal ziurtagirien helburua. Eta aipatu ditugun bi solasaldiek ere izango dira urriaren 13an eta 28an estreinatuko direnak. Formatoari dagokionez, dagoeneko entzun eta ikusi ahal izan dugun kooperatibismoaren inguruko nena antzekoak izango dira, pentsatzen dugu, Robert, azken finean, 3 solaskide edo 3 gonbidatu horiek elkartu eta gaiaren inguruan, izan formazio eta enplegu eskaintza, edo izan COVID-19aren osteko lan eredu berria, horren inguruko hausnarketa giroan edo topatuko ditugu, ezta? Hori da, egin duguna izan da, parte hartzaile horiekin, gidoi moduko bate adostu, eta, gai horien inguruan arituko gara solasaldian. Eta, formatoa hori izango da, kooperatibismoarena ikusi duzue, urrengo 2 solasaldietan ere 3 pertsona egongo dira, eta, berdin leku berean, eta berdin eserita, eta, hori izango da solasaldien formatua. Guk zatitxo bat entzun dugu, zatitxo bat ikusi dugu, baina dagoeneko ikusgai dauzkazue, bai euskarari.eus webgunean, hortxe topatuko duzue, segituan aipatzen ari garen proiektu edo egitasmo hau, elkarrengandik ikasiz solasaldiak, eta bertan dagoeneko euren artean lehena kooperatibismoaren inguruan, eta Ander Etxeberria, Naroa Lortza eta Aitor Bengoetxearen hausnarketa, zinez interesgarria da, beraz, inork interesik badu, naiz irratiko podcast plataformetan sartzen zareten bezalaxe, sar zaitezkete bai euskarari.eusen eta eurak ikusi, ze benetan irurek asko dut esateko eta ondo asko eta hausnarketa interesgarri askoak dituzte zuekin elkarbanatzeko. Robert Gutierrez, eskertzen dizugu guretzat tartea hartu izana, eskertzen dizuegu horrelako egitasmo interesgarriak martxan jartzea, eta joango gara pixkanaka irudi korporatibo berri hori ere gure fisionomian, gure herri eta enpresetan ikusten, eta poliki-poliki alor sozioekonomiko horretan ere, gure hizkuntza bizirik mantentzeko beharrezkoa baita, alor horretan ere, presente egotea zuen lan hori nabaritzen. Eskerrik asko, eta hartuko dugu itzordua bestaren batean zuen proiektu eta egitasmoen inguruan aritzeko. Eskerrik asko zuei. Izan ondo, jo. Agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
asteazkenak musika giroan izaten direlako, eta musika giroan musika asko gustatzen zaizkigulako. Musika asko gustatzen zaigulako, eta musika mota ezberdinak ere gustoko ditugulako. Jazz tarte honekin ere egingo dugu aurrera. Gaurko egunez 2015an hiltzen Phil Boots jazz saxofonista, 83 urterekin East Strasburgen, Pensilvanian. Gaixotasun baten ondorioz Springfield goazen bera, Massachusettskoa, eta oso goiz hasi zen jotzen eta Juliak den jo ostean Quincy Jones ezagunak eraman zuen Dizzy Gillespierekin biran 50 hamarkadaren erdialdean. 60ko hamarkadan Frantziara joan, eta bertan European Rhythm Machine lidertu zuen, musika experimentalean murgildu zen, eta ondoren berriz ere estatu batuera bueltan hainbat diskotan hartu zuen parte Steely Dan, Paul Simon edo Billy Joel bezalako jendearekin. Bere alor experimentalean murgil gintezkeen, baina Blue Ballad hau, Space Jazz Triorekin, bere kanturik edo bere grabaziorik ezagunenetako ere bada, eta ederra eta goxoa. Gozatu, eta segituan gara musika gehiagoekin, hemen bigarren kafean, naiz irratian. Iñaki, guk jarri dugu kantu hau, eta ez duzu jakingo nori gustatu zaion? Neri, nori... Zuri ere, ez jende gehiago hori, zuri Juri gustatu zaizu? Bai. Bale, paz gitarri ere, bai? Hombre, zondo. Idatzi dugu, temazoa, arratsaldeon. Eta, esan dugu, ze kasualitatea, Laizter bere temazoak entungo ditugu. Bai, nik esan deleno astelenen nintzala Mona bisitatzea jun, beste zerein nitulako, eta Gasteizen nintzan paz gitarrekin. Ze girotan murgilduko gara? Gitarrak zorrotz ekarriko ditu pub gitarrek, ze sorpresa, pub gitarra. Eta entzungo ditugu lau abesti, gitarrez beteak, soloak, riffak, punteoak, arpegioak, nahi duzun guztia eta gehiago.
Batzuk oso ezagunak ingo zaizkizu, eta beste batzuk, agian ere bai, edo agian ez. Eta juerga intzeruten gazte izen? Ez. Ze juerga gazte izin itegotan ere, rollo gitarreroan inmarko zen. Bai, normalen bai. Paf gitarri galetu harko diogu hemen txatetik eta bintzat. Gazteizko parrandola gitarrero rockeroak eta non... Seguro Twitch-lariak indutela. Ni larun baten ere Gasteiz hori nintzen, eta nun gaizki pasa. Akabáramos. Honek pekatu hau juri. Entzuleok, doinuetatik aratago podcasta badator bueltan, noski bigarren kafean bagoazola pixkat kolpeka gure normaltasuna berreskuratzen, baina hau ere berreskuratu dugu, eta paf gitarrekin izan da, Tibalt Alberdirekin, guretzat paf gitar, baina izena bizenak ere esan bar genituen, Iñaki Lasa etura, gitarra giroan murgilduko gara, eta hoxe daukate kontatzeko. Itzuli zen bigarren kafea aurreko astean, baina oraindik gauza bat pendiente geneukagun eta gaur lortuko dugu. Aurreko astean zinemaldian egon ginen, etzen doinuetatik aratago podcastik egon, baina denboraldi berriarekin podcasta ere bueltan da, eta denboraldi honetako lehen gonbidatua Tibalt Alberdi da. Ziurrenik asko bezute izen horrekin ezagutuko, baina punk gitarra esaten badugu, bat baino gehiago segituan jakingo du zein den. Arratsaldeon, Tibalt. Arratsaldeon, bai. Bueno, aipatu dugu punk gitarra zela ezaguna zela, izan ere, sare sozialetan, edo bai YouTubeen, bai Twitchen, biribolo bazabitza, bai gitarra tutorialekin, gitarrizketak, bideojokuetan ere jogasean, edo zuzenekoak egiten, edo gauza desberdinak. Beraz, mikrofono baten aurrean hitz egiteko arazorik ezaukazu. Ja pixkatu dituta, bai. Hau formato ezberdina ez, kamarai begira, omeran hiri begira, baina bai. Punk gitar, lau abestiak aukeratutakoak, gitarrarekin zer esan handia dute. Hombre, ni ezagutzen nautene, bakite gitartzale amorratua nahi zela, eta onauski gitarrakin lotuta daudela, bai. Eta abestien spoilerra egin aurretik, abeste hauek tutorialera eramateko errexak dira? Agian baten bat eraman duzu dira, errexak dira edo? Bigarren abestia balditeke egunen batean egitea, tutorial, baina beste hiruak ezinezkoa dira. Ezinezkoa dira, ez? Ez dit ematen nire eskuak ez du ematen. Bueno, eta ez bakarrikan eskuak, ze gauza bada tutorial bat egin ari zela, gero ere, tutorial bat ondo izateko, da bintzat, ikusaldia oso dutzeko ere, errexa edo, erdi erraza izan behar du ikasteko, oso komplikatu den abesti bat, tutoriala egita oso polita izango da, inkreiblea, baina gero jende gutxik lortuko du hori egitea, jotzea. Bai, hori ala da, egia esan hasierako kantak errexamarra egiten saiatu nitxean, baina bai gero adibidez J-ken tutoriala iniala nik uste nahiko kompleto, eta hori lan aldetik ikararri zenuan, baina, bere 1000 eta piko ikustaldi zeuzkak, eta horrek poza emateik ez. Baina egia dek ikustaldi gehiago lortzea begira, eta igual beste kantu batzuk aukeratu beharko nitukela, baina, azkenean neure gustora natxioken lekun moitzen hau ez. Bai, azkenean aukatzen dituzun abesti horiek ere, zure gustoko diren abestiek dira ez? Bai. Eta henik badakit adibidez, ez dakit ze adibide eman, baina adibidez Nogenen tutorial bat egitea, segurazki akordeekin errez moldatu daiteken tutorial bat izango dela, baina ni ez nau motibatzen horrek ez. Nik nahiago ez, eskutea pixkat metalera, edo rockera, edo tipontako musikara. Metalera, rockera uste dut joko dugula, eta ez dugu joko hemendikan 5 minutura, zuzenean joko dugu, eta aipatu gabe, entzungo dugu lehenengo abestia, eta nik uste pertsonate baino gehiago, lehenengo akorretatik jakingo dula zea bizitaz ari garen.
punki da, jaiotze basati aukeratu duzu, basati zatoz? Bai, a ber, ni ezagutzen naun pertsona orok, behintzat gertutik ezagutzen naun pertsona orok, eta baita sareetan jarraitzen naun jendeak, badaki Zutagarren fan amorratua naizela. Eta orduan, klaro, lau kanta aukeratzeko esan zenean, pentsatu nuen, Zutagarren bat aukeratu berdea, baina zein aukeratu berdea. Eta denbora pentsatzen egon da pentsatu nean hori. Jaiotze basatia dela, lehenengo diskoko kanta igual erakusgarrienetako bat, ze pasarte garbiak zeuzkak, riff oso zorrotzak, geho baita punteo oso komplejoak baita, eta iruditzen zitek diskortako kanta onenetakoa dela, baino agian bihar galdetzen maiak esango jat Mari edo beste edozein kanta. Ezakit metalean edo heavy metalean edo akademia bat dagoen, baina oso akademiko da alde horretatik ganez, baditu hori riff oso gogorrak sendoak, badauka punteo bat oso gogangarria, momentu lasai horiek, badauka hori bidai hori. Bidaia bat bezala da, bidaia bat bezala da, eta hori, kanta berdinean pasarte melodiko eta akorde eta arpegio pasarte batetik pasatzea ez dakit, riff kromatiko batekin soloa eta palankakin soloa sartzea, nik uste ala baita ere taldearen bertsatilitatea edo hori. Eta ze ondo sartu duen abesti honek, gainera, 30 urte baino gehiago dauzka, edo 30 baino gehiago dauzka. Eta pasada bat, bai. Eta zuzenekotan ez dute askotan jotzen, baina jotzen dutenean ni erotu iten nahi. Oio ipurdia. Bai. Orduan, izan zara lehenengo filetan salto gebiltzen diren hori? Bai. Bueno, hori ezin da, baina... Horregatik ez nahiz azkeneko urte eta pikon kontzertu batea joan, baina Zutagarren urrengo kontzertua anuntziatzen den egunean, nila kistonko goakin nago naiz. Ni badaukat lagun bat handengoa, kontatu ditutula zenbat kontzertu da junden Zutagarrekoak, eta desentetara junda, orduan lehenengo kontzertu horretan topatuko zate elkar, seguro. Seguro, bai. Eta orduan, Zutagar da zure talde kutxunetakoa, esaten ari zen denez, agian lau abesteak ere Zutagarrekoak izan zitezken lasai asko, baina baridatek gehiago martzaio. Zutagar nire talde kutxunena da, baina azkenean ez dut Zutagar bakarrik entzuten. Eta Zutagar baita ere, nahiz eta gaur egun oso gustora entzun da jotzeten talde badan, gehiago lotzet igual, ondala urte batzuk entzuten un musikakin, eta gaur egun gero amaierako kantekin gehiago estiloz gehiago aldatu naizela esango nuke, baina Zutagar beti ongo da hor, eta niretzat Aitor Gorosabel da, benetan, kriston gitarrista. Eta Aitor Gorosabel da, lasai asko esan dezakegu, dela Euskal Herriko frontman garrantzitsuenetako bat, karismatikoenetako bat ere, baina bigarren talderako ere izugarri karismatikoa den beste gizonezko frontman Euskal Herritar bat aukeratu duzu. Bai. Zein da? Gorka Orbizu, nola ez? Entzun dugu jaiotze basatia, eta uste dut oso basati jarretiko dugula bigarren abesti honekin. Aurkezpenik ez du behar abesti honek, pena mandit volumena jistea eta dena izketan jarraitzeko, oiu aukeratu duzu. Bai, honekin pixkat Zutagarrenarekin gertatu zaidan berdina, ez? Berri txarrako talde bat Euskal Herri mailan nik uste nire generazioko jendea eta jende pixkat zaharragoare asko markatu duen talde bat dela. Eta hor jarrintzen pentsatzen, berri txarraken ze kantu aukeratukoet. Eta hori aukeratu iruditzen zaidalako musikak azkenean emozio ezberdinak sortzea duela helburu. Eta gero adibidez, gero datozen kantetan beste emozio lasaiago batzuk dauzkagun bezala, nahi nun Berri Txarraken amorru hori
amorru hori daukan kanta bat aukeratu eta horregatik aukeratu dut oiu. Berritxarrek kanta hon asko dauzka, orduan igual asko ez dian irekin adoz egongo, baina hori arrazoi horregatik, amorruaren erakusgarri den arrazoi horregatik, eta gero baita, kanta bezala riff principala esango dugu, oso komplexua da. Eta hau da kanta agian egunen baten tutoriala egitea gustatuko litzaiakena, baino eske oso komplexua da. Oso komplexua da. Eta askotan izan du jendeak, baino, nahiko simplea da, ez da oso zaila Berritxarraken musika. Hemen ikari gara gitarra jotzen dakin pertsona bat, ni naiz musikaria, musikazalea, baina musikari ez. Zuk ni baina asko zobeto dakizu orduan eta esaten zen bezala komplexua da. A ber, Berritxarrak badauzka kanta batzuk ez direnak agian oso komplexuak, baina gero beti ez, kanta askotan dauka elementuren bat komplexua dena, bere hortan. Igual kanta orokorrean ez da zaila jotzeko, baina badauka punturen bat, riff bereziren badaukalako edo punteo txoren badaukalako. Eta oiuren kasuan, riff hori oso komplikatua da. Eskuineko eskua exigitzeu kriston nivela, benetan. Eta gainera, esan ez bezala, Berritxarraken abestia asko aukeratu daitezke, baina batetikan hor badauka, energi hori, mahaletxe hori justo, eskuak ukabilak diskokoa da, oso disko, Berritxarrak beti ditu alde desbaina, hardcore-na izan daiteke, eta bauka... Nik igual esango nuke libre hardcore-agoa dela, baina ja hor daude, esan nahi, eskuak ukabilaketik librera dagoen saltoa, ez da oso handia. Adibidez, lehenengo diskotik ikastenera dagoen saltoa handiagoa da. Hor ikusten da estilo aldaketa bat, eta gero baita eskuak ukabilaken igual ikusten hasten gehiago, gerora jarraituko duen joera bat, adibidez, riff oso matxakoiak, baina gero estribilloa, poperoa edo melodikoa edo nahi duzun bezala deitu aldiozu. Eta hori bada azken diskora arte Berritxarrak eukidun ezaugarri bat nire. Eta oiu izango da, segurazki, behintzat, belaunaldi batentzako edo bi edo inuntzako, beraien ere zerkin nagusia. Agian gazteenek gerora ezagutu zuenak adinagatik edo dena delakoagatik beste abestiren bat aukeratu dezakete, baina librerekin edo eskubakekin edo lehenago ezagutu zutenek edo genuenok ere zerkia bat aukeratzea ezinezkoa da, denak ez du balio hastin mila daude, bai dela ere zerkin nagusia, eta hain justu azkeneko kontzertuan ere azken abestia oain arte Berritxarraken zuzenean entzuten azkeneko abestia, hori izan zen. Zerbait egatik. Nekin, bai, azkenean. Baina azken nik uste, eta hori uste gorkak beak esan duela baita, setlistak egitako orduan egunean bertan itiztut da bezala. Orduan, klaro, nik uste amaieran hainbeste kantu jarri aldituztela, ez dakit. Baina hori ere bada erakusgarri oiu igual, hori, pixkat gorago da hola beste kanta bat zutatik baino, ez dakit. Bai. Eta gorako joate horretan, hemen mikrofonoak pista horretikan izketan ibili gara lau abestien inguruan, eta hemengo hirugarren honetan aipatu didazu hirugarrengo artista hau, omen dago beste batzuetikan pixkat gorago, oraingoan izango dugu ze abesti den, entzun egingo dugu eta gero kontatuko diguzu zergatik dagoen Xuan Lane eta Get You Back abestia, beste gitarrista ezagun batzuen koska bat gorago, zure ustez. Entzuten ari gara, gitarra gaude, nola ez.
Eta, bai, nik aipatzen nuen, ezagutzen nuela Steve Vai, ezagutzen nuela Satriani, bere garaien desente entzun dituen, gero pixkat alendu nintzen horretrikan, baina ez gogoko ez nituelako, baizik eta bakoitza musika ezberdina entzuten duelako, eta gezurrak ez diren ez esan behar, nik Sean Lane ez duen ezagutzen. Pero zu esan ez du, Steve Vai zure ustez, edo jente gehiagoaren ustez ere, pixkat puntu bat gorago dagoela. Zergatik edo... A ber, Sean Lane bizi izan zen artean etzen oso famatu hain, eta fama pixka lortu batzun estatu batu mailan izan zen. Tipo hau egon zen lehenengo Black Oak, Arkansas izeneko talde gazte baten, eta hortik, hor esaten da oso gazte zela, eta hortik ja karrera solista batera edo pasatzen nahiko gazte baita. Eta tipo hau da jazz fusioaren 80 hamarkadako izenik garrantzitsuenetakoa, baina bere garaian agian etzen hain garrantzitsua izan. Estilo horrek agian ez zulako beste Satriani edo Steve Vai edo hauek egite zuten estiloaren indar hori edo. Baino gaur egungo gitarrista famatu asko, Katri Govan bera edo jazz munduan mugitzen diren gitarrista askok esaten dute hori, beraien idoloetakoa dela, eta egia esan tipoa ikaragarria da. Entzun dugu tipoaren teknika pasada dela, baina nire ustez teknikaz aparte daukan konposatzeko era hori oso berezia dela eta oso musika, ez dakit nola esan, agradablea, erderazko hitza dela, baina hori torri zait burura, iruditzen zait oso musika agradablea egite dula eta uztartzen dula musika polit hori, nik entzun ditudan gitarre horik onenekin. Honek nire teoria batera edo ekartzen nau, musikak behintzat, nesaziko musika klasikoaz edo oso ondo dagoela, ez da ezer haren kontora, baina musika garekidea izan estilo bat edo beste, duen gauza hona eta musika inarrekastotxe izatekoa izan da, hau entzun dezakezula musikan oso jantzia izan da, edo behintzat gitar jolea izan da, zure kasua izan da, edo entzun dezakela norbait jantzita izan arren, eta aurkitu ditula pasarte oso atseginak eta ezagit entzun erraza den hitza, baina entzuteko atseginak direnak. Hau zaitek adibide bat horietakoak, ez? Gero baita, disko bat baino gehiago dauzka, eta 80 hamarkada hasierako diskoak nahiko hori lasaiak dira, eta jazz lasaia lantzen du bere gitarreokin, eta gero pixkat 2000 urtetik aurrera, más o menos, hor hasi zen gauza xelebretan eta musika hinduarekin eta experimentatzen, eta tipo oso beti zegoen musika berri bila eta azkenean hori badaude kontzertu desente Indiako jendearekin eta sitarrekin eta laguntzen diotela. Eta gero, pena da, tipo oso gazte hintzela, uste 40 urte ingururekin hintzen, gaixotasun bat zeukalako, eta, bakizu bere garaian, agian gaixotasun bat gaur egun dena hain garrantzitsua, bere garaian komplikazio batzuk sortu zizkio, medikazioa eta eta orduan 40 urtenekin hiltzen, eta nik uste pixkat horregatik gelditu dela igual, historian galduta, ez? Baina badago, adibidea jartzearen, badago gitarrista bat Paul Gilbert, ez dakit ezautze duzun, Razer X taldeko gitarrista izan dakoa, eta tipo hau da oso famatua mundiloan, eta honek esatezun 80 hamarkadan, bere ustez Sean Lane hau izugarria zela, bera beldurtu egite zuela teknikoki noraino iristeko gai zen. Zer da, gitarristentzako gitarrista agian? Agian bai. Gitarristentzako gitarrista, behintzat musika tipo horretan zalea izan behar duzu, bestela nik ulertzen dut gauza asko ez direla ulertzen. Adibidez, kanta bat aipatzearen, ez dakit, Sepp Quad, ez dakit, frantxez ez da, ez dut ondo esango. Nik ez da. Baina, adibidez, kanta hortan amalgama ritmiko ezberdinekin jolasten du, eta hostia, lehenengo aldiz entzute duzu, petxatezu, zer da hau? Oitz ezan arte, berak erakutsi nahi izan diguna, ez amalgama horrekin. Talde askorekin gertatzen da hori, eta gero ere instrumentazio luzeak direnean ere, ez lima dago norbait musika instrumental, izan post-rocka, izan beste dozen estilo,
kosta egiten zaio 8 minutuko abestia entzutea, 4 minututik gora ja erritmo errepikakorrak bari da, edo varianteekin edo, jendeari kosta egiten zaio. Eta... Horregatik hit ia guztiak 4 minutu azpitik izan nahi dira, eta formula bat bezala daukagu, estribilloak puntu honetan sartu beharko luke jendea engantzatzeko. Eta zubia, eta zakizer, eta... Formula eginda dago. Formula eginda dago, variante hitza erabili dut, eta variante formula bertsio, uste dut, gaur entzungo dugun azkeneko abestiak, 4 bertsio desberdin daude, 3, nola da posible dago? Vale, 4 bertsio ezberdin dauzka abesti honek, eta abestia aukeratu dut, lehen aipatu dut, hori, musikak emozioak sortzeko balio dula eta hortarako erabiltzen dela eta iruditzen zait, horretan onena edo onenetakoa Jason Becker dela, bai bere konposatzeko eragatik, eta baita ere bere bizitzako historia batik, berriz ere historio triste batekin ator aurrekoa gazte hiltzela, eta tipo hau berriz, tipoa ikaragarri egona zen, oso gaztetatik, eta justu Van Haleneko abeslari izan zen David Lee Roth, abeslariak deitu zionean bere taldera batzeko, ELA edo esklerosis lateral amiotrofika delako hau diagnostikatu zioten, eta urtebete bi urteren buruan teknikoki onenetakoa izatetik eskuak ezin mugitzera pasatzen, eta historia ikaragarri gogorra da, gaina 3 urteko bizia eman zioten. Baina, momentuz diru pixkat bazeukan eta badakigu estatu batuetan osasunaren kontua zaila dela, baina nahiko egoera honean zegoenez, lortu zuen aurrera ateratzea, gaur egun bizirik da oraindik. Eta iruditzen zait, harrigarriena tipo honena dela, hori, begiak bakarrik mugitu alditula, eta begiekin musika konposatze dula ordenagailu baten. Ostras. Eta, Joe Satriani, Steve Vai eta jende honek berak konposatutakoa jotzen du, bera ateratzen joan den diskotan. Orduan, ze gertatzen da, adibidez kantu hau dela River of Longing, hau da nostalgiaren ibaia edo. Eta, klaro, iruditzen zait oso emozionala, ze ikaragarri polita izateaz gain, klaro, dauka komponente hori, tipoa izaizu esaten, gaztean nintzeneko nostalgia hori daukat, eta hori zuretzat edo niretzat izan daiteke, ze gara jonak ez, unibertsitatea edo nahi. Baina beretzat daukan komponentea da, ze garai honak gitarra jotzen, estatu batutako gazte honenetakoa nintzenean, ez? Eta orduan hori oso emotiboa da, eta ateratzen joan den disko ezberdinetan, bertsio ezberdinak izan ditu kanta honek. Orain entzungo duguna abesti hau, River of Longing, jada begiekin konposatu zuen? Bai. Eta orduan, bere izenen ateratzen ditu diskoak, eta beste gitarristek, gitarra jotzaiek, jotzen dute berak konposatuko abestiak. Hori da. Bera gaur egun, eta kuriosoa da, ze pasatu da izatetik speed metal estiloko gitarrista bat, gaur egun pieza klasikoak eta kuarteto de kuerdak eta konposatzera, eta benetan gustatzea baldin bazaizue musika orokorrean entzutea eta berria ezagutzea eta Jason Becker apuntatu ze oso ondo dago. Nik zalantza apuntatuko dut eta gaina esango dut, ez da elkarrizketan ondo geratzeratik, mikrofono aurrean ondo geratzeratik, plantxatuta utzi nazu historia horrekin, ikaragarria iruditu zait, eta sekulako kuriositatea sortu zait gainera, ze musika sortzen duen, ze izugarrizko burua auki behar da, eta bihotza auki behar da, horrelako abestiak bakarrikan begiekin eta pentsatzen sortzeko. Badaude bideo batzuk pixkat, nahipena ematei, ze tipoa ikusten du, gogorra da, baina baita ere, ez dakit kuriosoa da, beha konposatzen ari dela, beti ere gitarrari begiratzen dio, gitarra paretan dauka, eta horra ari da ikusten nora nahi duen joan, eske pasada. Segurazki bere behatzak ikusten egongo da, hortxe. Eta niri hori, musikari bezala emozio asko sortzeaz gain, iruditzen zait, kriston, ez dakit nola esatea, ejemplo, superación, gaztelera, ez, kriston iruditzen zait, orokorrean. Tibol, placer handia izan da, zurekin iriki dugu aurtengo Doietatik Haratagoko denboraldia, gitarrak zorrotz jarri ditugu,
Eta benetan, mila esker zuei eta entzuleok zuekin Jason Bakerren River of Longing abestia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueltan gara Global Music programarekin. Ekainean gure hegazkin musikala gelditu eta gero, berriro ere martxan jarriko gara. Munduan zehar bidai musikal politonekin jarraitzeko. Beraz, astelenero, gaueko 10:00, naiz irratian itxarongo zaituztegu.
zara mendiezian, ta horregatik nauzu ezautzen etxe altuetan, ies egin nahi du zure ametsa arratxero. Zure ametsa arratxero. Alain Karazo Iturriagak eta Josu Isaias Villanueva Castrok izu gisa ezagunagoa den musikariak osatzen dute Hegazkin bikotea. Aurten argitaratu dute Mukuru kolektiboaren zigilupean haien lehen lana. 6 abestiz osatutako Haize Beltzak diskoa. Haize Beltzonek elektronika doinuak, aurreko hamarkadetako melodia gogorarazten dituzten sintetizadora, bihotz poperoa eta ritmo lasaia bezain iradokitzaileak ekarriko ditu entzularentzat. Ta horregatik nauzu ezautzen etxe altuetan, ies egin nahi du zure Hegazkin hau aireratze pistan dagoia da. Prest, igo volumena, bigarren kafeko 3. denboraldiko lehen elkarrizketa akustikoa aireratz darbaita. Zuekin, Hegazkin. Arratxaldeon Alain, arratxaldeon izu, ongietorri gure laborategira. Arratxaldeon, kaixo, eskerrik asko. Lehenik eta behin, nondik dator Hegazkin izenaz, nondik sortu zen? Hori nik uste Josuk azalduko da, Hegazkin izena erabakitzea nahiko gauza luzea izan zen. Kriston txapa memorizanion komentzitzeko. Nire hasi zenun. Bai. Gertauztzaion alaini jende askoi kapitalismoekin bezala, etzaiola gustatzen, baina ez dakize proposau alternatiba bezala. Usten esan sinistu egiten dugula. Orduan. Eta berez da, borrokan talde beratarran kantu baten izenburua Hegazkin, eta kantu horren oso zalegea, eta aspaldik antzeon hor burun Hegazkin hitza. Eta talde izena jartzako garaien nik zeitun bururatu zaian, eta alaini probosoneon, hasiera batetzen gustatzen, gero fiskak eta gehiago, inizkion beste probosoen batzuk askoz txarra gozianak, orduan hortxe gozan. Nahitazian txarragoak edo... Hori komunikazio korporatiboan asko erabiltzen da, ez? Eta Haize Beltzarekin ere eukizenuten tirabira hau edo Haize Beltzak argiago? Berdina. Ez iluzia, ze ja Hegazkin ostian, bai. Ja, bere teknika baita, konbentzitzeko teknika hobetu inzeban baita. Horun ikusten dut hemen kapitalismoan jefea edo konbentzitzeko... El buen patron, Yuri. Josu dela. Hemen pap gitarrek dio Twitcheko txatean, viaje bat bezala planteatu nahi baduzue, Hegazkin ez da hogaizki. Karki, gorentzik txateko jendei, Eta ze esan nahi du Haize Beltzak? Ez da oso garbi. Haize Beltza bezala. Gauzak iradokitze ditu, baina ze esan nahi duen garbi ez dakigu. Zuen musikare bada oso iradokitzailea, ez? Sintetizadoreko ritmoiekin sortzen diren atmosferak edo melodiak, iradokitzaile puntu bat. Bai musika eta bai letrak, gauza hori. Letrak, ez dira gauza zehatzak, hor girok, azaltzea elementu, baina ez da mezu garbi bat, hola. Nahiko goibelak dira, ez? Edo agian goibeltasun horrek baditu arantza asko, edo puntu asko, baina goibeltasun puntu bat hor badago. Bai, hor ja nik itzaiteizu inondoren hori analizatzen, iteako garaien izan da, dana pixkat etortzeian gauzak, eta gero nik diskoa entzuten da irakurtzen letrak, esatet, ostra, bado iluntasuna, eta zaurik eta antzematea hor. Aipatu dugu ez, elektronika badagola, gaur etorri zate, traste pila batekin, kable festa badaukagu,
baina horrez dugu topatuko ordenagailu bat, ez? Askotan edo bintzat orain elektronika dagoenean, askotan topatzen dugun lehenengo elementua izaten da Mac txiki bat, gaina ematen du beti Mac bat izan behar dula, baina zuena bada analogikoa edo bada beste garai bateko elektronika gogoa. Bueno, egokizina izango zen esatea hardwarea dela. Ze dana ez da, hor dagoen dana ez da analogikoa, hori ez da. Baina, bueno, hori arrazoia da ni oso gaizki eramaten esela musika itxeko horrena horiakin. Orduan, hasi nintzen pixkanaka, sekuentzia hori txiki batekin, eta, bueno, junitzen gauzak gehitzen, lehen elektronika, daukat, ondokan elektronika talde bat daukat, eta hor erabiltzoten material guztia talde horretan erabiltzen den materiala da. Orduan, Josurekin elkartu nintzenean talde hau itxeko, tramankulupia batekin asaldu nintzen, eta gure soinua topa bostian, jasin eban gauzak kendu. Horrekin joman ez beti. Orduan, ikusten duzuen, tramankulu guztia da gure diskoan entzuten dien soinu guztiak. Hemen kamaran ez da ondo ikusten, baina da, pelikuletan bezala esaten dutenen, moztu kable gorria, moztu kable urdina, hemen daude denak. Bai, hemen ikusten dugu gorria, horia, urdina, beltza, hemen... Eta kable bat mozten baduzu, denak jarraituko du funtzionatzen, baina sonido aldatu egingo da, ez? Agian, edo... Edo agian, ez? Auskalo. Jurik proba egin nahi du, baina ez da. Juri, jende jatorra dira, musika polititute, txokolate ekarri dute. Egia da. Gure entzule eta musikari zareten, oi? Hegazkinekoak etorri dira ona, eta itxura ederreko bonboi batzuk ekarri dituzte. Honek ez esan nahi beharrezkoa denik, baina iradokitzailea den musika honetan, guk ere iradokizunak botatzen ditugu. Gero beste ezagun bat pasada, eta esan du kroketak zitula pultsan, eta ez zitu hemen utzi. Ja. Goiuri kroketa eta txokolateekin bizititeke. Pozik. Balain, aipatu duzu elektronika talde bat daukazula, Eiartz izen da, Josu, Isu Ozuk ere, euki dituzu proiektuak, MKT, Isu Otak ezmanekin bazaitzare, Txost, bilak gazteak zehate, baina ikusten da eskarmentu handia dagoela. Eiartz bai dela elektronika, zure proiektuak ezain beste, nolatan erabaki zenuten Hegazkin bezalako proiektu bat sortzea? Hori Josun ideia izan zen. Behin etorri zen Eiartzko ginoan Urretxu Zumarrako gaztetxean, eta Josuan egozan ikusten, eta guk Eiartzen itzen duguna elektronika irudisekin, kontzertu audiovisual bada, eta Josukan bera kontatzen da moduan flipau zeban, soinuekin eta hori izaten oztaz behar. Eta, etorri zan okurrio jako nerekin zehose itxia eta punto ontara heldu, bide luze baten ostian. Baina, holan, zan, ez? Bai, ni gaina mundu horrekin ez neuken harreman handik, elektronika eta aitzen unzoze, baina ez nuen asko ezautzen. Eta ikusen honen alain, bere sintetiza horrekin soinu horiekin daula, esan hon, hostia, tipoa. Eta, proposa union, pixka zerbait probatzen azteko, haber zerbait ingen eiken daula, eta hasiera baten ez genekin oso ondo zeingo genuen, guk diferente imaginatzen genuen baita, abia punton, gitarra gehiokin daula ikuste genuen, da, oen gitarra alainak beha jotzea unik ez, eta bakarrik solo batzukola detalle batzuk sartzea, oinarri dena elektronikoa, eta gero bautxa da baita, eta... Orduan aipatu duzuen bide luze horretan, jonda pixka bat Hegazkinen soinua sortzen, ez? Hasieratikan, estudioan sartuta zenekaten ideiak, pixka bat hemendikan jotzea hobeto da, hau etzaigu hainbeste gustatu, eta pixkanaka, haize beltzaken topatzen ditugun doinu hauetara. Izan da, lan luze bat izan da, hori, hasieran zukagun ideia batzuk, eta gero junga pulitzen, eta gero topau ginuela kantu batekin, justo hain begietan entzun duguna, horrekin topau ginuan estilo bat, nundik bota urrengo kantuetara, eta gero erreztxu hau juntzan, gero ja nahiko argi zeukagun, eta nahiko posi gare emaitzarekin. Aipatzen dugu elektronika, eta gaina, esaten dugu elektronika lasitasun batekin roka esango genuen bezala, elektronika mota pila bat daude, oso estilo anitzak eta oso desberdinak,
eta beno pixkat kontatuko diogu ez aurkituko du nentzulari, bentsat ezagutzen ez zaituztenei, nire dibiz, base ritmikoak ezakit esan dizueten, baina trip-hopa eta karritiko gora, ez, masifatak edo portixe, edo hori dakaten lasaitasuna gero, ahotsarekin eta desberdina da, ez da, jendeak ez pentsatza hori masifataken berdina denik, baina behintzat base ritmiko horrek bai eragin didala pixka bat gogora karri dit, ez dakit jende gehiago esan dizuen hori, edo? Bai, behin begietan jarri jaun lagun bat eta esan izozko, trip-hop down tempo estilo tarikoa, eta, bueno, bai. Errepikatu esaldi hori? Trip-hop. Trip-hop down tempo. Bai, dago. Down tempo. Ez ondo dago. Hoi dago, dijoa gure kuadernora, dilatazio ritmikoarekin batera. Gero goiurik esate du, azkenetan friki jartzen gehala. Hombre, egia esan, trip-hop down tempo bat dilatazio ritmikoarekin, oso goza berriz da zaila litzateke, hori egin behar dugu. Eta nolait, zer da hori ez dakit, hitzak nasten ari gara, ez kezkatu. Egia dena, da estilo honetan agian Euskal Herrian, edo bintzat euskeraz, ez daudela talde asko, edo ezakit bakarrak, baino bintzat ez dela, eta hau ere badala erakusgarri, justa aurrekoan, beste irrati programa baten jarri zuten ondartza bestia, bai, hau ere euskaraz egin daiteke, da hau ere euskaraz egiten da, bada, beti izan da Euskal Herrian musika estilo oso iguala entzuten zela, eta egia da, baina azken aldin geroz eta experimentazio eta geroz eta gauza desberdinago daude, ezta? Nik uste taldeak badarela, baina nik igartzen dut elektronika hitzarekin kriston tabu badagola, o ez dakit ez dela ondo ulertzen. Neri jende asko galdetzen dozta, enzer entzun gabe, eta ze musika itzen dozu. Elektronika hitza esaten bot, ja X bat jarri hotze. Orduan, nik uste badarela artista asko, holan bat aipatziarren askar, gu oso zaliaga gainera Lumina. Gu proiektua base ginean, asko fijatzen ginean Lumin proiektuan, baita bizien, sintetizoriak, kantatzen, gitarra, eta adibide hori, eta... Ez dauke gure antza hondik berez, baina, bueno, nola antzeko instrumentu gudea nola, ez duen hainbeste talde olako, guke hartzite gola gertuko bezala, zale gehalako baita, olor dago baita, bakarra dela, baina... Zuen musikak ere daukan ona da, jo ezak ez zutela, telonero bezala, edo beraiek zuen telonero bezala, oso estilo anitzeko jendearekin, ez? Adibidez, Lumirekin batera kontzertu bat izan ziteken lasai asko, nire pentsatu ez, Berde Prato bezalako zerbait experimentalagoarekin, baina Rafa Ruedaren Rueda diskoaren ere, imaginatzen dut hor dakan pop kutsu horrekin, izan zitekela lasai asko, zuek ere estilo desberdin aukita, baina beraiekin joal izatea, ematen du zabaltasun bat dauka zentzurretan. Hala ere, nik adibidez kontzertu ikusle bezala juten naizenean, nik eskartzen dut izatea talde desberdinak eta jotzen da biztenak, estiloki. Adibidez aurrekoan Brauliokin jo ginoan San Agustinen, eta estilos oso desberdina da. Bueno, nik kasu honetan ez nintzen ikusle, baina bai eskertuko neban kontzertutik kontzertura gotia aldaketa bat. Nik uste ja gaur egun ez dela inbeste eramaten dana bloke baten aurkestia. Bai, ez da inbeste beldurtzen publikoara, bi estilo anitzeko kontzertu bat entzuten dunean, ez? Nik uste gaina hori positiua dela. Epatu behar da ere, zarena izan dugun bezala, mukuru kolektiboarekin egin dizutela, uste zure kasuan ere Isuetak Ezman eta Txost ere mukuru kolektiboan zeudela, epatu izu hasieratikan kapitalismoaren hitz hori, horizontasun horretan, kolektibo horretan eroso sentitzen zarete, ez da? Bai, hortako sortu genuen mukuru, pixkat elkarrekin aitzeko, azkenen musika mundua orokorren hartuta, bai, ultrakapitalista, esan egiet, musika mundun bezalako arrakalak, arlo gutxitan dare, ez? Igual, inkluso txosnetan, ni hil nahizen antolangontzan baita, igual jotzizu talde famoso batek, eta kobratzeitu 5.000 euro, eta bestatek 200, da, holako kiston zea dago, ez? Eta gero baita, hori, orokorren bultzatzeana baita mediotatik, eta zea beti da hor gauza oso diztiratxua, oso kompetitiboa bezala, baita jende aurren aizea, bueno, daude gauza batzu, oso zapaltzaileak dianak artistantzako, ez, aztean horbaitentzat, eta bueno, mukurun saiatze gana bilatze duna da elkarrekin aitzea, elkarrekin
hori horizontaltasuna ez, da sentitzea danok elkarrei laguntzeko gaudela, eta... Lehiakor izan beharrean lagun izatea eta elkar laguntzea. Bai, eta bueno, nik uste orokorren euskal musikan badagoela giro hori, ez dala hor beste zebatzutan bezala, baina bueno, betire hori hor dago, eta bueno, saiatzera eraldatzen nolabait, hola gauza xume bat, baina... Aipatu dugu hori zuen lehen lan hau 6 abestiko disko bat dela, Mukururen webunean bertan erosi daiteke, Haize Beltzak, eta okerrez bat naiz, aurreko astean bideoklip bat aurkezten duten ere, Hondartza abestikoa. Eta konta eguzue pixka bat, nolako bideoklipa uste, guridik eginikoa den, irudi batzuk ikusi ditzazkegu arraun mundukoak batez ere, zer da, Hondartza eta arrauna oso gertu daude, baina... Bueno, bideoklipak guri da nerekin EIARTZ proiektua bera visualetan ibiltzen dana, eta ja denbora bat hasi dela irudixak sortzen eta nahazten eta nahiko fina da, eta gukin gure ideia izan zen berai aurkestea kantua, eta berak sokan libertade bat itxeko berai etortzen jakona letrekin, eta hor dabil lanean baita beste kantu batzukin, eta... Bide batez ikusten ari gara, bideoklipa streamingez jarraitzen gaituztenek ikusten dute. Kromatikoki ere tratamendu oso berezikoa, urdin eta arroxa giroietan, eta bai, Hondartza kontzeptuaren bueltan, askatasun hortan, esparro askotara iristeko aukera izan du. Antzeman dizakegu, bai ura, baino bai Hondartza modu igandetiarrenean edo mingeronean bizi duen jendea gimnasia egiten, arrauna denetarik fiskatu horrez. Bai, irudi politxa di. Bai, oso kuriosoa sortzen efektua, nahi mentzat asko guztu ustean. Nik uste Laster entzun beharko genukela hegazkin abestia gure kontzerta guztikoetan, baina aurretikan txatean publikoak galdera bat egin digu. Bueno, txata, berz. Gaina, izu ezagutzen du norbaitek. Hori da, izu ezagutzen du norbait, eta galdera izu horrentzat da gainera. Gorka 1979 goierrik, esan digu, galdera izu hori. Noiz hasi zinen abesten? Aspalditik, beti gitarrarekin dagota. Pentsatzen dut hori pixka berandogo iritsi dela, akaso beste zerbaiti edo galderarekin jarraitzen izango zen? Beti gitarrarekin dagota? Ez dakit, edo zer gauza, gorkakin edo zer da posible. Gorkakin edo zer da posible, bai. Aipatu digure aurretikan irratian elkarrekin ibilitakoa zaretela. Bai, kakentzuna irratin, da Twitchen horreitzera elkarrekin txateatzen da. Kantu nazi nintzen, aspaldi, hasi nintzen gitarra jotzen da kantu nola, 15-16 urtekin etxen, da gitarra zar batekin nola, eta gero pixkanaka hasi nintzen taldetan jotzen, eta Zarautzen MKT taldea sortu genuen, kantautore bezalare aitu nintzen, eta aitu nintzen urte asko bate estudiatu gabe, eta gero goen dela urte batzuk sortu zait gogoa gehiago ikasteko, eta konservatorioan hasi nintzen gitarra klasikoa ikasten, eta aspalditik. Gaur ez zaitugu gitarrarekin ikusiko, ahotsetan bai, eta Hondartzaren bideoklipa ikusi ostean, hainbesteko soka askatasunaz diguzu egu emango, baina gustatuko litzaiguke hortxe, kontzerta guztikoan lehenengo abestia entzutea, eta aipatu dezuten bezala zuek aurretik Hondartza izango da abestia. Hori da. Aurkezpenik behar du kantuek edo lehor-lehorren entzungo du? Lehorren, ez? Venga, zoazten losei. Bigarren kafean hegazkin dugu prest eta gure elkarrizketa akustiko hauetan, lehenengo kantu akustikoa entzuteko ere prest bagara. Segituan dagoeneko ikusteko moduan, baditugu, segituan entzuteko moduan ere izango gara, eta orduan emango diegu aurrera egiteko agindua. Uste dut, foko pixkat falta zeigula kamaran.
Hortxe, perfecto. Dozkagu, zuek nahi duzuenen.
Hementxe ba, lehena gure kontzertu edo gure elkarrizketa akustiko hauetan argiak piztu behar ditugu, egin behar dugu hemen gure transiziotxoa eta badatoz segituan isu eta lain bueltan gure elkarrizketa gunera. Bat alde batetik, bestea bestetik eta berriro segituan, esan da bezala, gurekin dauzkagu, dagoeneko entzungai eta baita ikusgai esemin bitatzez jarraitzen gaitu zuen ontzako, beraz, aurrera egin dezakegu. Eki? Ipatu dugu hasieran, baina betire errepikatzea ondo dago, bazparen norbait berandu giritsi bada, hegazkinekin gaude gaur, elkarrizketa akustikoetan, eta sintetizadorak eta gitarra elektrikoa Alain Karazo Iturriagaren esku daude, gaur ez daukagu gitarrarik zuzenekoan, baina diskoan bai gitarra elektrikoa dagoela, eta hotxan Josu Isaías Villanueva Castro, edo Isuo dago, grabaketa eta nasketa Shot Studioan egin dituzte, Ander Barriuso Muñoarekin, masterizazioa berriz, Oian Lizasorekin, Too Noisy Estudioan, diseinu eta maketazioa argazki puxka bat Aritz Ormazabal Barriosen esku egon dira, egon da, eta laguntzaileak ere izan dituzte, Mikel Arriaran Iraeta, Ander Bolibar Zabala, Jokin Guridi Urrutia, eta Idoia Hernandez Toledo, Idoia H-rekin euki genuen aurreko denboraldiko akustikoetan. Eta proiektu berria estrenatzen edo orkesten edo hortarako dirua biltzen dabil, ezta? Bai, gaur gaina bidalit SMS bat, WhatsApp bat. Bidalit WhatsApp. Samar, hombre, H-eri ikusten diotola, hain analogiko edoiari, SMS-ak bialtzeko modon, baina. Audio bat esan nahi nuen, baina WhatsApp hau bat esan nuen eta erabat naztu naiz. Ni gauza desan nahi dut, segi aurretik. Nahi dugu lehen txatei goraintzik bihaldizkegu, baina kontua gure Twitchen ibiltze gala. Ni streamer bezala eta Alain ikusle bezala eta hor txaten komentatzen. Eta gure izenak dira Tasio Sudupe eta Horazio Mutua. Orduan, goraintzik bihaldizkegu, kiston laguna dauzkegu hor eta pentsatzat baten bat horraiko ala. Bai, pap gitarrak idatzegu. Ostia, hori beldurra kablek. Nik Twitchako laurden ere ez daukat eta ia flipatzet. Eskertzen dizugu zuei ere hor gure txatean ibiltzen zaretelako eta txatean zareten Twitch-errentzako eta beste streamerrentzako ere, hemendik goraintziak hegazkinekoen partez, Isuoren partez, eta baita gure partez ere. Zuek segi galderak botatzen eta guk botako dizkigu eurei, oraindik 15 minutu pasatxo dauzkagu, denbora mango digu denerako? Esperatu baiet. Askari bilarko dugu, hasi gara hemen beti gertatzen zegu. Erlajatu xamarazten gara eta gero apatean, konturatzerako hemen joan da denbora. Grabazio helduko diogu, aipatu dugu Shot Studiotan egintzen dutela, Ander Barriuso Muñoarekin, nola joan zinaten estudio horretara? Pentsatu nahi dut elektronikaletika instrumentazio guzti hori nahiko pentsatua, nahiko prez zegoela, eta berak horrekin lagun dizizuen asko, edo gehien bat ahotsetara eta ahots efektu desberdinak probatzera finkatu zen? Elektronikakin baita lagundu asko Barriusok. Niretzat nire lehengo, ni musikan 17 urtetatik noia eta nire lehengo diskoa da. Eta nik nahasketetan eta oso berde ikusten nintzen, eta bai behar nebala esperientzia egun pertsona bat, eta lokalean nintzuten ginoan soinua nik grabatzen ebanean guk eukitzeko grabazio bat. Ez neban lortzen sendotasun hori, eta Barriuso ja ezagutzen ginoan, eta jo ginoan ara, eta asko lagundu osko, eta hotxetan batez be, hotxetan ja beste kontu bada, baina bai, grabatzea errezagoa da elektronikaz, ez dago mikrofoni gitartetik, entzuten dan soinua irtetzen dana da, ez da asko tratau behar, gauza batzuk bai, eta nahasketetan eta hortik Barriuso oso garrantzitsua izan da baita diskoan, eta niretzat personalki baita, asko ikasiot berakin, eta bai, hautsetan bai landu dugula gauza gehiago. Bai, hori da, horretik konposak eta lan nahi hain da zeon. Ia da nahi erabakita zeon, gero ja soinun tratamendua, eta hor beste produkzio lan bate badago, eta bai, sintetizare soinua definituta geneukela gutxorera nola entzutean nahi genuen baita, eta berekin hori nahiko erraz lortu genuen, bere tresneriak inda esperientzikin, eta gero ahotsak, ahotsetan gehiago esku hartzeko aukera izan zuen behak, edo proposamen asko intzizkigun, ahotsa nola grabau, gero nolako efektu jarri, eta holako gauzak, eta
Eta, bueno, guretzako horria bai beste puntio bat hartu zula aurretik pentsagoa bezeona, eta bueno, oso guztua, gehatu ginen bai berekin lanen, eta gero nola gehatuan bai, eta... Adi hemen galdera polemiko bat egin ditugulako pub gitarrek, Zuei ere musika mundutik perezak gehien emati zuena soinuarena da, eta parra egiten du. Ni ikaragarrizkoa. Ni gainez ez naiz oso fina, nahazketatan da historioetan ja sartzeanen maila batzutan, ja ni nahazketetan egon, hola ondo dago ez, eta baina frekuentzia hauek eta zea. Ez ez unabaritzen ja, ze frekuentzia da, ze. Bai, da, eta gaina ordu asko pasatzizu estudion, da ja galdu itezu baita sensibilidadea, edo alain bai hortan finagoa ala, edo, bueno, iritzi gehiago matezula. Bai, bueno, finagoa, bueno, zehose bai, baina baita, bueno, asko ikasi dutan, estudizioan asko ikasi dut, eta baita gia hauin naiz handerren akonsejoak eta jarraitzen ditut, eta, bueno. Zuzeneak hori aholku batzuk eman dizkigu, alaini soinukin daula, bomboa jarri zazu, mediok laurdenen, da zea ez dakit nola, eta bueno, oso gauzera bilgarrik. Ni zuzeneko arekin kalderatin izun, Josu. Beti, bueno, galdetu du leheno baina gorkak ez, beti gitarrarekin egon zera, oain holtza gainera gitarra gabe igotzen zara, ze musta sensazio hori, ez du erreixa izan behar, horra bestea beti ere gitarraren babesarekin egon zarela eta orain babesi gabe. Bai, erronka, bai. Beti horreko talde guztietan beti gitarra jota kantatu iten hon, da oin gontan gitarra ipe. Eta bai, desberdina, eta, bueno, beste, erronka bat, jende aurren eoteko, baita, eskunez erruki gabe, eta momentu batzutan, abestitan, hasiratatan bukeretan, askotan ezerrita ez detela, horre hon, eta nola moitu, eta zea, eta, bueno, hendik experimentatzen nahi naiz. Eta jendek horrei buruz iritzi asko emategu baita, igual musikai buruz baita, baina ez hainbeste, baina gauza horietan jende asko fijatzea, eta jendek asko esateitu, hola moiturko zenuke, hau zea, hau pixkat zurrun zabiltza, ez da gize, holako gauzak asko komentatzizki jendek bai. Eta, bueno, hendik experimentatzen, erosotasuna bilatzen, moitzeko eran, eta holtzan nola hona eten, da pixkat hortan fijatzen baita. Badakizu zer den beste erronka handi bat, gainera uste dutzu zela letragilea, eta erronka da, orain datorren Goiuriren sarraskia. Bai, abixatu ego, Bai. Horrezte torrinez. Bale. Abixatu dizuete. Norbaitek esan dizue? Bai. Erne sarraskiarekin. Adi. Sarraskia. Espaldi intzun gabe. Bai. Ai, kandido. Horre frekuentzia eta zitze egin da, badaude, ahots oikoenek ez dauzkagun frekuentzia batzuk. Orduan hasingo naiz. Iñakik aipatu du lehen, hitzak goibel xamarrak direla, adibidez. Ametxetan ere indako ilusio faltsu guztiak urtu dira, aztarna guztiak bere ametxen aterpean galdu dira uraren gainean, ala beharrez elkarri agur esan behar izan genion atzo. Urrengo abesti sorta alaiagoa izango da, edo beti tristuraztik idazten duzu? Ez dakit nolako izangoan urrengoaz, ez dugu horretik definitzen ze izangoan, bizkat etortzen jutea, guzartzen saiotan, egotea ordu pila bat hor, eta musikan barrun datozen letrak zela dira, hola. Baina, norbean gauzak ateatzea hor, gaina amodiozko kantu bezala daude bizkat eraikita, nahiz da gero beste gai batzuk atea, eta, urrengoa laixoa dan, bai. Gero, abestien hitzak irakurtzen, ikusi dut ari bat badagoela. Eta hitzak botako ditut, adibidez. Arantza, mendiak, izar euritsua, laino lodiak, haitzetan, ondarretan, haize bola den talka, zure basoak, ilargia, harriak, zerua. Naturak presentzia handia du disko honetan, ez da? Ja, kontura goenean, esan. Sarraskiaren doietako bat izaten da. Bai, alako gauza teknologiko baten barrun, hori badago. Akaso horrek orekatzen du ez, organiko hau egiten du. Bai. Gure soinu organikoa dela esate bai asko. Elektronika barrun organikoa dela. Egia da, hori badu, Zantza gabe. Bida, jakin dezazula naturak pixu handia duela. Ze gauza dan, sortzaien artean, letra sorta oso bat idatzi, eta ez jabetu letra horien artean badaudela alako ariak edo hitz bat errepikatzen dela edo horrelako kontuek, batean sarraskiaren horrean jarri eta orduan konturatu. Horrela horrengo elkarrizketan esan dezakezu bai, naturak pixu handia dauka gure musikan. Bai, eta mesez korte hori bidali gero.
Eta azkena, badago esaldi bat, zauri zara mendi ezean da horregatik nauzu ezagutzen. Lauaxetaren hitzak dira, berak langile eraildu bati poeman horrela idatzi zuen. Ene Bizkaiko mehatze gorri, zauri zarien mendi ezean. Nolatan sartu nahi izan duzue bere esaldi bat? Bueno, da gauza bat baita beste letrak etortzean bezala etorrintzitzaian hola, kantua sortzako garaien. Eta batez ere zan Zura talden lehenengo diskon intzuen letra horrekin intzuen kantu bat, eta hori pila bat errepikatzeko ezati hori, eta hori bat da bizkatola burun sartuta zeon gauza bezala, da horratea zen, eta gero beste gauza batzuk bat, olako referentzik eta asko azaltzea, baina hori da diskon aitortu dugun bakarra, beste kutziteko ezkutun, eskurritzako. Goiuri ez eman aukera asko bestela, hasiko da ariak eta tira. Bueno, 9 minutu arratsaleko 6etarako, bigarren kafearen azken txanpan uste dut beste kantu entzuteko aukera ere eta momentua badugula zinaki. Bai, izango nuke, ni bentsat desiatzen. Hegazkin kideok, zoazte, ez? Ez diet esan gainditu duten edo ez duten gainditu sarraskia? Uste nuen nora iren eta. Ostra. Bai, gainditu duzu. Orain bai, sarraskia gaindituta, badoaz, hegazkin taldeko kideak, hemen ilunpean geratu gara, gure gune akustikora, eta trantzea eskainiko digute segituan. Barkatu, orain behi. Segundutxo bat. Segundu bat, Goiuri, lasai. Nahi duzuenean hegazkin.
Zuziriak ziruditen iraganean, hitzak ziren hitzak soilik azken finean. Ametxean zurekiko etxipenak eta damuak galdu dira osto gaineko teilatuetan. Amodioa nere barnean bildu eta gorde ezkero, hiltzapean isolaturik ez litzake iraungiko. Ametxetan ereindako ilusio faltsu guztiak urtu dira eguzkipean. Eskerrik asko bikote, eta nahi duzen arte. Gu bihar gatoz, arratsaldeko 4:00, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.